Kaixo eta ongi etorri Lapikoan programara. Gaurkoan fideuà beltz bat prestatuko dugu. Eta prestatzeko hurrengo osagaiak behar ditugu. Txipiroiak, olioa, arrain salda, gatza, fideuà pasta, arrautz egosia, txipiroi tinta eta baratxuria. Oso errezeta erraza eta gozoa da, ikusiko duzue. Hasteko txipiak xaflatan zatituko ditugu. Katilu batean gerorako utzi eta paella ontzian olioa isuriko dugu. Baratxuria zati txikitan moztu eta paella ontzira gehituko dugu. Ondo nahastu eta frijitzen utziko du. Behin baratxuria ondo frijituta egon, txipiak gehituko ditugu. Ondo irabiatu eta pixkanaka frijitzen joango dira. Txipiak deshidratatzen joango dira eta salda bat sortuko da. Gatz pixka bat ere gehituko dugu. Txipiak ondo eginda daudenean katilu batean ipini, eta gerorako gordeko ditugu. Paella ontzi berean eta garbitu gabe olio pixka bat isuriko dugu. Fideuà pasta gehitzeko momentua heldu da. Jankide bakoitzeko eskukada bat gehituko dugu. Orain pasta egosi behar da, eta zaporea ere hartu egin behar du. Horregatik egosteko arrain salda erabiliko dugu. Pixkanaka gehitu eta itsatsi ez dadin irabiatuko dugu. Salda lurruntzen joango da. Orduan, noizbehinka salda gehitu beharko dugu. Behin pasta ondo egosita eta salda ia guztiz desagertu denean, txipiaren tinta gehitzeko momentua heldu da. 4 pertsonentzat 2 poltsatxorekin nahiko da. Ondo irabiatu eta pasta beltz geratuko da. Txipiak gehitu eta dana ondo nahastu. Suan minutu bat utziko dugu eta honekin errezeta badago eginda. Baina mailan aurkezteko arrautz egosi zati batzuk gehituko ditugu. Orain bai, badaukagu fideuà beltza jateko prest. Goza ezazue.